Kaixo, gaur aurkeztuko dugu aditimetrari buruz. Aditimitra Estatu Batuetako fisikari teorikoa da eta materia kondentsatuan espezializatua dago. Fisikaren adar honek solidoen eta likidoen propietate fisikoak aztertzen ditu. Gaur egun fisikako irakaslea da New Yorkeko unibertsitatean. Indian ikasi zuen fisika, Presidency Collegeen, 1983an graduatu zen, eta masterra egin zuen IIT kanpuren. Estatu Batuetara joan zen eta Indianako unibertsitatean fisikako doktoretza egin zuen, 2002an amaitu zuen. Ikertzaile postdoktoralak egin zuen Columbia Unibertsitatean eta Torontoko Unibertsitatean, eta 2006an gaur arte New Yorkeko irakasle egin zen. Aditimetraren lana sistema kuantikoen eta materialen portaera aztertzea da ikuspegi teorikotik aldaketak eta energia jasatzen dituztenean, etorkizuneko teknologia berriak garatzeko helburuarekin. Bere lanaren barruan daude isolatzaile topologikoak eta floke teoria bezalako gaiak, material exotikoak eta fenomeno kuantikoak hobeto ulertzen laguntzen